Etortzen den ikusleak, nire azkenengo lana ikusi aldu, pasaden urteko agindakoa, eta jarioak deitzen da, titulua izenburua du. Ikusi alditu argazki gintza egindako lana, espresiki 6 argazki, wallpaper bat eta instalazio bat. Lan hau gaur eguneko subjektuaren identitateari buruzko hausnarketa bat da, baina ere bai da argazkingintzaren medioaren hausnarketa bat. Jatorriz eskultorea naiz. Orduan, eta beti egin dut lan objektuarekin, eskulturarekin, materiarekin eta argazkiarekin. Orduan ikusiko duzuen lana, lanaren prozesua hori da. Bateratzen du argazkia eta eskultura. Egin dudan prozesua da argazkiak ateratzea, hori ur txorrotaren azpian zirauten hainbat emakumei, eta gero argazki erretratu hori, hori paperetan inprimatu nuen, eta hori egin nuen estudioan manipulazio bat eta eskultura prozesu bezala. 2014an egindako lana da, ze bestea da nire Bilbao Arten egonaldiaren lana, ondorioa, baina hau egin dut espresiki esposaketa honetarako. Pertsona edo emakume hauen presentzia handia, ikusleak zeharkatu edo ibili alda bere haien artean, eta aurrez eskulturarekin edo figurarekin topatu, ezta? Eta baita ere, mantzekin edo irudiarekin edo marrazkiarekin lan egiten dut ere bai. Batzutan hori, zaku batzuk irudiak daude buruz bera, eta azkenean da ere bai formekin eta kolore mantzekin lan egitea ere bai. Zaku bakoitzak ditu bi figura, baina zakuak batera jartzerakoan, zakuen artean beste figura bat agertzen da ere bai, ez? Nahiko harrera ona eta iritzi onak ailegatu zaizkit, oso pozik nago, da serie berria, nik normalean hori beti lan egin dut dualitatearekin, eskultura eta argazkiaren dualitatearekin, baina hemen, horrekin lan egin dut, baina apurtxo bet kanporatu naiz, eta apurtxo bet komplexuagoa, ez dakit, errefinatuagoa egin dut lana, eta gustatzen zait izatea, oportunitatea hau, nahiko oso galeria ona, eta uste dut azkenean zakuekin eta pieza guztiekin oso ondo agertzen eta erakusten dira pieza guztiak. Orain dela urte bat nagola hitz egiten dantzari batekin, Errenteriako dantzari bat, baina mundiala, garaikideko dantza egiten duen neska batekin, Iratze Antza, deitzen dena, eta nahi dugu proiektu bat batera egitea, eta ja egin ditugu lehenengo hausnarketak eta ja produkzio momentuan gaude, eta horietarako ere bai, atara diote argazki batzuk urarekin, eta estenografia egingo dut, eta batera lan egingo dugu hori, dantza eta ez da estenografia, eta gero ditut beste proiektuak, baina taldeko erakusketak eta horrelako gauzak. Ere bai hasiko naiz doktoradoarekin, eta beste ritmo batekin, ez? Dira ritmo ezberdinak, nahiko gauza pilo ditute eskuartean.